bide deika. Ostras, boiolane zino ikusi, ba, kirola itxena abuela esan gutzet, eta dita baten erropa aldatuko. Hau, Maider! Kaixo, Aitor! Zemo, ondo? Ondo, eta zu, nondin nora zabitu, ba? Ba, arrapa usezu kirola itxen, ezka, badakizu, oia, umiak, domekatik aurrera, kalera urtetiko ordu betetxo bat gutxienez, badauke guraso baten eskuan. Beste batzuk erreka bakitzen, baina guk ondio konfinamentua jarraitzu, beste auku kalera urteteko aukerarik, etxetik telelanean, eta jo, baina desesperazioa jota, janda jan horren beste jan egunean, ba, kirola itxen, aputxo bat kirolian arrapa ustezu. Bueno, ánimo, bixartek aurrera ia inalko duzu eta kirol pikintxo bat kalian. Dana dala, ikusituzu asteburuan kulturaz blai gure herrietako balkoi eta etxe guztixak? Bai, eta bueno, hain kultura ipatu duzula. Nik izango nuke konfinamentu egoera honetan gehiet musika dala, ez? Etxietatik entzuten dana eta kaliak jasten ditxuna. Ez dakitzi ikusi duzun hor, Maider, zare sozialetan nik ikusi dut Maria Itagak, bera bakar-bakarrik egindako bideo musikaltxo bat. Ikusteri gura? Ah, bai, bai. Ikusi, ikusi. Bai, bai, bai. Gozamen utxa dieni, gustora ikusi ditut. Enbidia puntu bat bai ikusitxa zela abesten da bien. Argi dago, Aramaixo aldien, sekulako, bueno, artista zena badaukiela behintzat musika mundurako aurrekoan zare sozialetan baitxa, Maria Itagak ez gain, Maider, astuan kaka izeneko kantu bat, sortu daue. Hiru Aramaixoarrek eta egun gogoeri aintzat hartuta, bakoitza bere etxean egon die, eta kantu mundial bat sortu daue. Ez dakit hori ikusterik aukido zuen. Ba, ez dut eduki eta badakot kuriosidadia, izan be, bergaraldian be, bestelako kantu batzuk batzen ibili dia, sortzen ibili dia, honena dan ikuste izango da. Horixe da, Maider, ertzak taldekuak edo ez, kantun bat ero jauela, baina, bai, zuk esan buruan, honena hemen txe, bildu matxo honetan, danan artista musikari honein lanak ikuste izango da. Hau, astuen kaka da! Yeah.
atalik irekin ez bada bizipenak dauzkat korapilatuta gorputzea ez daukat zegunik bidean galtzeko itota sentitzen zoratzen badara gure atik izan daria maitasunak irabazi duelako oh, oh, oh. Aurrera badu etenik ikusten du, baina esan beharra daku, gure tarte txonetatik kulturak oso egoera gazigozoa bizi dauela, ez da la bape xamurra izaten ari egoera hau, eta nik uste dut, egoera honen gainean, onduen, ba, Azkaiter Pelosek, eta kisela hau daunai, azkaratek asko gezadutuko dozuen moduan, Azkaiter Pelosen gana jotzen balen badu, zer egiritu esatzu Aitor? Ba, oso ondo, Zemaider, zuk esan duzu, gu txintxo-txintxo gaze etxian, mintxe formal-formal gabitz, isil-isilik, baina, bueno, hortxe kultura osen dabile egun honetan, eta zuk esan duzu moduan, musikarixak osen, euren musikiaz jazten dabitz herriko kaledana, eta zer esan ondo isabe badauke, beraz, deziatzen, Azkaiter Pelosek zer kontatu dutzun. Gainera be, Aitor, primizian kantu bat aurkeztuko dozku Azkaiter Pelosek eta bere taldekideek. Ikusi, bueno, ikusi. Oso salzerua da, Maider, ontsi ikusiko, baina seguro bera eta beste lagunen bat be hor tartean animatuko zala berakin kantuan eitzera. A ber, ikusi daigun ba. Nahi azkarate, Azkaiter Pelos, kaixo, zer moduz daraia zu konfinamendua? Ba, ondo, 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 baina loa pixkate, trastokauta. Loa trastokauta dauko, baina bueno, ondo, ondo, ondo. Ba, pentsa que no te estaba zamurra izango, uneroko lana, etxien, umiekin, ez da? Ez da paperreza.
Zertarako aprobetxatu dozu, bueno, ba, konfinamenduan alde ona, baldin badako honik, ez da? Zertarako aprobetxatu dozu? Jo, Maider, ba, aprobetxa, a ber, gauza hondirik ez dugu egin, baina bai aukidot, aukeria ikasteko pixkat zuzeneko honek itxen, grabatzen nola, gero egunero balkoira ateratzen ez gitarrakin, abesti pare bat jotzera, gero akuarela batzuk indot, bai, bueno, nere ikasliekin lan online bidezko lan aitxeakoan eta gero nere akuarela batzuk eta bai ekoiztu dut, azkenian balantzia itxeko ikusi, aukera ona da, Maider, zurekin elkarrezketa hau balantze pixkat itxeko. Posten naiz, Unai. Bueno, sortzailea, musikaria zara, ez da bape bezazoi ona, bueno, ba, musikariaentzako izan be, ekitaldi asko, kulturre ekitaldi asko geldik dauz, zupe, pentsaien dute hainbat kontzertu antolatuta izango zenitxula, berrako jaixepe atejoka dauz, zela bizi duzu? Bueno, ba, jaixen egoeria buruz galdetzen oztasula eta musika izena, ni honaiz ba, errezauneko langileekin eta errezaunen presako teknikuekin eta berbetan, eta erokin komentau izan dutena da, egoera oso latza dala. Oso latza dala. Neria bestelakoa da, ze ni ba, alde batetik daukate irakaskuntza eta beste alde batetik musika, ez? Baina erokin berbetan egoera oso latza. Ze gainean ontsen urten den notizia, bueno, ontsen urten da berria, ez? Ba, San Ferminek bertan bera gelditzen diela, eta netako hori izan da pixkat como un castigo ejemplar, ez? San Ferminek suspendiduta, Lizarrako jaixak ez die hasiko antolatzen, nahi dut esatia. Ez da egongo Lesakako San Ferminik besta, orduan egoera oso gogorra da. Eta musiko moduan bai egisa da, ba, bueno, gelditzen jaula, online bidez gure musika zabaltzia, ez? Nik beti biltzen naiz behiratzen, aber zenbat visualizazioa dauzken gure bideoak, zenbat entzunaldi dauzkagun Spotifyen, eta bai, Spotifyen badibidez Master Riverren bideoa pizkatxo bat igo da, baina, bueno, besteri barik, ez dakit. Zalantza barik, kultura gizartenen ezurdura da, Unai, eta, bueno, aurreko astian be, greba digital hori intze behin sortzaileok, bueno, zela bizi izan zeben zuke greba hori, part hartu zeben, greba horrekin. Bai, bi greba ditugu. Lehenengoa etorri izan estatu mailatik eta nekin eman baitxa, eta komentu honean YouTubeko kanalian jendia gehitzeko, eta beste. Eta gero, bigarren greba, Euskal Herri mailan urten dana, ikusi neban zeuek indako zabalkundea baitxa goienatik, Gotzon Barandian berbetan, eta beste hainbat kultur eragile eta artista potentek sinatutako dokumentua, eta ba, nik bi greba digitalak inditxut, eta bi greba digitalei zabalkundea mondotzet nire kanaletatik eta nire sare sozialetatik, baina ez dakit zertan geldituko dan, berez, Maider, nik ez dakit zertan geldituko dan, porque azkenean bai itxendo biegu, baina gero, nik ikusten dutena da kultura arnaztu itxendo hula, inbeste, eta nik uste zuen, ikusten duzuela, zelako gogua duko unguk, ez, horre oteko, sarian eoteko, eta elkarrizketa lortzeko, eta oin bideo berri bat moldatu indot letra, eta sartzen dute nire kanaletik, eta orduan, nik ikusten dut kulturgile asko, ba, sekulako goguekin. Xabier Bandini da oso dabil filoi bat itxen, ez, bera dabil landa, jotafo, bueno, izen bat emotarren, baina nabil jarraitzen streaming Mikel Erentxu, nabil jarraitzen streaming Elliot Murphy Parisetik, nabil jarraitzen streaming Eli Paperboy bebai soul, new soul lantzen egunero konektatzen dira, oso artista potentiak eta esanguratsuak egunero streamingak itxen, eta pentsatzen jan txalotzeko da hori, bai, baina bai, egoera gogorra. Zalantza barik, bueno, egoera honek dana irauli dau, kultura egiteko modua berabe irauli indau, izan behar naiz eta Jaurlaritzak dirulerro bat laguntzeko bideratu, nik uste dut kulturgileok bestelako, bueno, ba, modu batean lan egin beharko dozuela aurrerantzion, eta gu kontsumitzaileok ere, ba, beste modu batzuetara egokitu beharko garela. Guztiz ados. Ni taldekideekin, ba, gure taldia adibidez, ba, hasi ginen suspenditzen segun martxoan zeukon, betik urtero okitzen dugun San Patrick's gira eta abesti irlandarrekin osatutako repertorio bat zeukon, eta egin ginen premier bat, gum gira azten gabeti martxoan, baina aurten, otxailean egin ginen premier bat hemen San Juaneko ermitxan,
Eta izan zen super politxa jende pila bat etorri zen apoiatzen pixka gure jiria, gero ja suspendidu ginu kontzertuak, gero etorri zen ja dana suspenditzia, Tolosakoa, bueno, jende askokin lotu doun kontzertuak gelditxuga atzeratzeko asmoakin, suspendidu, ba, baina ja ikusten du ja urrengo temporada izango dala, eta gogorra da, bai, bai. Hori da, aipatu dugu Bergarako jaixopea tejoka dauzela, Bergarako musikarixok, sortzaileok, bueno, zuen artean harreman eguko duzu, zela zauzai? Bai, ba, ba, adibidez hori, ba, ba, ikusten dabe bai, bai Arrasaten, bai Oñatin, bai oso ekimen politxak, hemen enginun Ramu Zapatuan, ba, streaming bidezko kontzertuak eta hori, bueno, ba, da bitxarteko gauza bat, baina ez daukozu jendian feedbackik, eta, bueno, pues, bueno, ba, daukozu, bai, txatan bidez, eta txatan jendiak idazten dago, eta, bueno, barra batzu botatze ditugu, baina, egoera, latz, eta jaixen inguruan, ba, ba, aitorrek daki ondo, ez? Ba, balkoietan gabiz montatzen, jaixak, eh? Baina, bueno. Ez da berdina. Ba, Unai Azkaratea, Azkaiter Pelos, benetan mila esker gurekin konpartitzeagatik zure sentsazioak. Badaukagu sekulako, bueno, opari eder bat egin diguzuenoa zuek, jarraixeran ikusiko dugu, beraz, eskerrik asko, Unai, eta bezarkada estuak. Bai, bezarkadak. Komentatzea, abesti berrixa dala, batera egan dauka izena, eta justo otxaian sortutakoa da, 2020ko otxaian, osea, berri da. Berrixa, beraz, gure zai honetan aurkeztuko. Zain bai. Zunai. Eskerrik asko, Maider, eta eskerrik asko, zeuei, bai. Pelosek argi eta garbi esan dau, ba, errixetako jaixak eta musika jaialdiak badanak bertan bera geratzen dabiltzela egun honetan, ba, koronavirusan pandemia hau dala eta, baina jaixak errixetan, ba, plazetan eta erromerixak bertan bera geratu die, baina ez etxietako balkoietan, hain zuzen be etxietako balkoietan, egun honetan, ba, beste hainbat festa eta jai ospatu dituztelako erritxarrak. Ikusi, ez delako festa girua gondan, deba goienan barrena. Yeah.
bastan falta hemen debagoiendarren artean eta debagoieneko balkoi eta etxeko leio honetan mintzat umoretsu eta parranda nagusi beintzat badala debagoienean argi geratu da beste behin Maider. Badakitzu zein dan gure tarte honetako protagonista umoretsuena, umorerik etxakoena salta, Aitor. Bai, kaitin aliende, ezta? Asmatu dut? Hori da, hori da. Ba, bakarrezketa berri bat prest dako, eta beste barik ikusingo dugu. Maider, oinguan zibiliko zan, Fortnite-ian, bideojokuekin dantzan... a ber, ikusiko. Zelan, kokoteraino, ez da? Bai, nire bai kokoteraino. Bueno, jende pila bat gaude horrela, eh? Zuek lasai, eh? Horrela, terapia purtsu bete egiten dugu, danok kokoteraino. Ui... Zu tentxo zauz. Tentxinu edako zu. A ber, askatu. Benga, lasai. Ui... Esan otzuen baurrekuen, tentsinuak entzeko eta desaktibatzeko, eta egon behar dugu lapurtxu bat tranquil, eta kiro lapurtxu bat egin, eta aktibidadea, mugimendua, ez dozu behin, ez da? Ez dozu behin, eta gainera jaso duzu ni bezala banketxeko gutuna, ez? Banketxeak idatzen dutzu e-maila, ez da? Esateko zutaz asko akordatzen direla, eta... Baina ez dozuela bidali vibradoria. Neuripez. Baina emailen artean, jasotzen ditugun email guztien artean, bueno, pues 1500 oferta da beden, eska? Orden txikan ikustat azkenien kolektibia edo oietako batean sartu ingoan azela jabingoa gatik, eta ja vibradore hori eskatu ingo dugula, porque holan ezin da jarraitu tentxo zauz, bai, aktibidadia bieda. A ber, zer gertatzen da, gu konfinamenduan gaude orain, baina akuariumean, Donostian dauzen, arrain guztixak, Urtiak dauz hor barruan. A ber, eta txortan egiten dute, eta frogak daude, bideo bat dago. Orain dela gutxi, eman dute informatiboan bideo bat, zer eta txuri eta kontxita bat txortan egiten. A ber, baina eskestiete gutxi ez da txortaldi eder bat egiten ere. Gu bideo deiak egiten, euren txortaldia ere grabatzen. Zeten txino, txika, oza, txortan egiten duten bakarrak dira. Txuri eta kontxita, eta gu hor grabetan berdina egin biharrien. Arren, hola mai estresatzen garela. Utsi bala zaida egin, tranquil. Si total, ausokoak ez da bentzungo. Hor, enbeste lapiko kadata, enbeste konzertu, eta enbeste DJ, eta enbeste histori, ez da inorren terauko, tranquil egin. Ta bukairan irrintzi bat bota, hombre. Uf, marrasoak txortan dageu ez. Hau da, benetan. Bueno, bat txortaldirik ezpadau, betiko esango gotzuet. Jazz dance apurtxu bat, dantzatu apurtxu bat, aktibatu, nik egiten dudan bezala, puntuazio bat opera, eta nik uste eta honetan ja naizela libratuko, eta eziko naizela bebai ja Fortnitean, Porque ni ere apurtxu bat tentxo nago ja, Eutxigo gor, laster arte, anganimo! Argi geratu da bai, Maider, aurretik bizkatxo bat esan dut, baina bideo honetik joan azela aurrekoan Fortnite-ian jolazten, eta hoen gorputza astindu besteik ez da behin, kaitina jende, que just dance edo joku horretan ibilitza, Hori da, baina dantzan ibilitian beste batzuk jaiki taldeko dantzari xardia. Bakoitzak bere txetik dantza egin dau, eta ikusi zelako ikuskizuna prestatu dozkue. A ber? What the future holds. Waiting for the stars to align. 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 Looking over my shoulder, this is really new to me. Try to picture what's coming. Maybe I don't want this to be. It's feeling much closer, even if I'm afraid to see. Can't escape the need to know.
urtean luzatutako erronka, Maider? Bai, bai. Hortxe eskoa makiliakin eta ibili nintzen handi kostata, baina azkenian lortu nahuen, alde batetik bezpera soltau barik buelta mutia, alegiru zara zeu etxian? Zubai, ajila, Aitor. Ba, ez da izaiatu, izan be, ba, egizasen bat motzuten ez zubesteko ajila. Bueno, Maider, baina hori pixkatu bat ola, luzatuen batzukin ja, bere ala lortuko zu. Ikusko zu, untxe batzuk edatoz, badakitzu aste buru luzetxo bat dauko bela aurretik, eta, bueno. Ba, aste buruan barena ia animatze zaren, zeure bideotxua be grabau, eta urrengo zaioan ikusten duen ia, zer moduz moldatzen zaren, zeube esko ba makila horrekin adoz? Ia ba, pentsatuko, izan be lehenengo beste lantxote hiluko asmoa dokat, izan be komikit tira bat nola egiten dan, sarian ikusi dut, eta hortan saiatuko naiz, Aitor. Ikusi nahi duzu nola egiten den komiki tira bat? Bai, ze, gisa zen niri marrazkia eta asko gustatzen jat, baina gero ja ez dakit, marrazki horrei historia zela gehitu, zela ez, eia neube animatzen zen komikitxo bat ola ipuin laburtxo bat sortzen. Egiten baldin badut, azte burua, erakutzeko dut. Eta gogoratu, Maider, zeube, txeko lanak dauzkotzula hortxe, eskoba makiliakin zelako trebezia daukotzun ikustia gure udanok. Eta zuek, bideodi honetara batu zaien Erritxar Danobe gogoratu. Artu eskoba makilea, hartu zuen arratzak etxian, eta erakutzi danoi, zelako trebezia daukotzuen oso horreza da. Bideotxua grabatu horizontalian, eta 6-8-8, 69-00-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